Eta Gazteako gu saioan goazen segidan Gipuzkoako kostaldera, Zumaira goaz, Zumaia herriz zoragarria, bertan gainera aurpegia ezagun asko ditugu, eta horietako baten txanda da hurrengo minutu hauetan. Eta bera ez da protagonista gaurkoan, bera baino, bere ibilgailuan sartuko dugu muturra hurrengo minutu hauetan. Bera da igual, Euskal Herri mailako ingurumen aktivista ezagunena, eta berarekin dugu uneotan Leire Arrojeria lankidea. Leire, arratsaldeon. Arratsaldeon, txiki. Zer modu zaude? Bueno, hementxe dago gurpildun etxebizitza batean. Ibilgailua esan dezute, baina erronka da Jon Kareagaren furgonetan nago, bale? Momentu hontan Euskal Herriko furgonetarik famatuena izango da, ziurrenik. Eta, bueno, material berrerabilgarriekin edo bigarren eskuko materialekin eraikitzeko erronka jarri dio bere buruari, eta jada bukatzen ari da. Beraz, galdetuko diogu berari ea zer moduz doan erronka hori, laster bukatuko duelako furgoneta bukatuko duelako laster, eta mentxe da, Jon Kareaga, arratsaldeon, Jon. Arratsaldeon. Opa, Jon, ongitorri, espaldiko. Bai. Zemouz. Oso ondo, zer modu duzu, bueno, ez dakit zaueten, pixka kokatze aldera, ez dugu ikusten momentuz, ikusiko dugu urrengo ordu hauetan, ze argitaratuko dugu bideo asarean. Non zaudete? Furgo barruan, kanpoan zaudete, elkarrekin zaudete hor muturra sartuta, furgo barruan diote, esan egut. Non zaudete kokatze aldera? Beste mutur batzuk sartuta ere, bai. Bialiko izango argazki bat bestela, zuek ikusteko, baina, bueno, imaginau da mai bat, leiretan ere artean, eta, bueno, furgonetako maila da, eta, bueno, ja bukatzear, ja emueble danekin, indikan Instagramean argitaratu ez detena, beraz, hori primizian ikusteko aukera izango ez gazteako Instagramian. Bueno, Jon, furgoneta kanperizatu dezu, bigarren eskuko materialarekin. Gauza guztiak bigarren eskukoak diala, sinistu behar dugu, ez dezu izan tentaziorik Amazonetik zerbait erosteko, hau dana bigarren eskukoa dela sinistu behar dugu? Bai, sinistu erdezu, eta prueba eskat, kaptura eskat, erosieten danena. Egia da, tentazio kietela Amazonetik, esa jartzeu enbio hundia, eta nik esaten, ontsi bertan berdet, baina, bueno, ez. Eutxidiot, eta lortu. Eta egia da, batzutan, hori, erramintai dagokionez, broka pilat buztegatu eskit, orduan galapokotan agastatu nitun, eta beko basarrea jomerri zanun erramintadilla, baina hori, furgonetan barruan daun guztia, bigarren eskukoa edo berrehabilitako edo zaborretan aurkitutako materialakin izan da. Claro, Jon, badakiu Euskal Herrixen badauala alako joera bat, furgoneta kanperizatuak eitzeko, zuri zer dela eta sortu jartzun alako emozinua edo furgoneta bat hartzeko eta esateko, venga, kanperizau ingot. 16 urtetatik izan detena ametsa izan da, eta orduan, momentu eritxianean da nahiko diru bilduetenean, izan da momentua, eta esan dut, ametsu bat detetzea, eta zieran kriston blokeaututa, ez zion ezer furgoneta inda, furgoneta bakarrinekan, ja kriston pozik neon, ze kriston libertadear, kriston askatasuna ematezin furgoneta horrek, nire bilgailu propio eukitze horrek, eta bueno, zieran izan zan, furgoneta barruan ni behira ningurura esaten, Jon, nola hostia, inberdezu, hau, nola ziberzea, honekin, ez? Eta, bueno, azkenian, atrebitu nintzen lehengo zulu egiten, izan zala lehiu erikitzeko. Bai. Eta horita geho, dana arretxu izan da. Batek ez badaki Jon Kareagan orden arroje segundu bat utziazu, Jon Kareagak egin zuen bidaia bat duela urte batzuk Bangladesera bertako arropagintzako tailerretan irudi batzuk grabatzera hori zabaldu egin zen. Egia da oso aktivista zarela ekologia aldetik eta sare sozialetan batez ere, eta gogan dugu zure momentu bat baita Donostiako Zara den kanpoan nola bertan egun batzuk eman zenituen, gau eta egun akampatuta protesta egite aldera, nola dagoen fast fashion bat gaur egun, arropa saltzerako edo garaian, badagoela alako erritmo frenetikoa, eta hor bazabitza lanean, Jon, urte batzuk badaramatzazu aktivista ekologista bezala rol horretan, hau martxan jarri duzunetik, pekaturik egin duzu? Erosi duzu zerbait noiz baitalako dendetan, debilidadea sartu zaizu, aulezine bat izan duzu noiz bait, edo hankasartzerik egon da zure baitan, ibilbide horretan?
ibilbide hortan... Oso zaila... Irurtetik. Koherente izatea jakina, bai. Ez, koherente izatea, ja niretzat kotxe bat hartzia eta gasoia kontsumitzia, niretzat ja koherentzi bada, ez? Eta zentzu hortan, hori, pekatu hitzorrek hortan askotan zentratzea, eta nire burua izateo, hori, hau jo neste zuein ondo, baina beste hartutan bestalde batetik dago, bakoitzaren osasun mentala, ez? Askotan konturatzea, kontsumismoa bultzatzen gaitula sistema honek, eta askotan eroite gehala, ez? Eta alternatibak aurkitzea zentzu batzutan, zaila da. Eta hori, pekatu zentzu hortan, nindeten, gila da, antxe askaten zapatillak, marka batzuna dira, mendiko marka batzunak, bigarren eskokoak aurkitu esen izan ditula, eta hain dala, ez da gizin bat urte, azkenean uste ja 2 urte, erosin ditula, baina hortaz aparte, gila da, aragi, veganismo hortan ebai, kolatu izan dizkiatela zenbait momentutan, batez ere Bangladesen, arroz hartian, pixka eta arrautza sartzia, eta gazta sartzia, eta konturatu ez, baina, konturatu, hori konstante izan berria, perfektuak ezin gela izan, eta gure balorekin alik eta alineatu denen jutia dala helburua, ez? Eta batez ere hori ondo sentitzea, eta natura eta animaliak eta pertsonak errespetatzea bide hortan. Eta furgonetak kanparizatzeko bide honetan edo prozesu hau jarraitzeko aukera izan dugu saretan sekulako jartzuna izan du, jarraitzaile mordoa lortu dituzu, jarraitzaile kopurua bikoiztu baino gehiago indezu. Pentsatzen dezu furgonetaren iniziatiba hau edo ekimena hau izan dela modua jende gehiagora iristeko zure mezua, ingurumenaren aldeko mezu hori, edo nola ikusten dezu? Azkenean furgonetak kanperizatzea bada zerbait zure oiko ibilbidetik edo oiko gauzetik ateatzen dana, ez da? Bai, nik uste hori kontua, inflexio puntu bat izan dela bain eretzat, nahi gabe askotan oso zentratuta, ez? Ingurumen, gai hoien inguruan, aktivismoan inguruan, eta batean, eskusa bat bilatuet, beste pertsona batzuna iristeko, beste publiko batzuna iristeko, eta baina aukerakat, lortu dituten jarraitzei guztien hoien gana, nire lehenoko mezu hori zabaltzea, ez? Ez dakit nola reakzionatuko ben, batzuk badakit ondo reakzionatuko buela, komentazioak iristzi zaizkite, furgonetagatik jarraitu diatela, eta batian beste eduki bat ikusi du, eta ohiturak aldatzen hasi diala, edo zerbaitetaz kontzientziatu diala, beraz hori, jende asko etorri da, gehatuko ana, baina beste atzuk nik uste behu ningo jala, bai. Zeretatik konturatzen janean, zen ere idea zer radikal daskaten zentzu hortan, ez? Aizu, Jon, eta aktivista izatetik, brikomaniako, ez dakit, ikasketa batzuko indituzu, autodidakta izan zea, edo nola ikasi dezu, ez dakit, leio bat jartzen, edo enpalme elektrikoak iten, eguzki plaka bat ere jarri dezu. Egia esan da, YouTubeen ikusten, edukiak ikusten, jende galdetzen, eta hasten, eta 5.000 gauzen ditut gaizki, 5.000 gauzen alkoan itun berriro egin beste modu batean gonitun, ikustet ikasieten guztia, eta esate, ke pasada, ez? Eta honekin, eta animatu, dozein pertsona, bildurra balimaka zerbait astea, hasi eta ikusiko zua ber, lortzea posible ala, ez? Nik esatetena, lehen esan dizuet, kagautan egon, enekin nola, hasi. Orduan, eta pixkanaka azten da lehenko zulu daiten, gero ja bestean bakarrik etorria. Aizu, Jon, imaginatzen dugu, akigu orain hasi zarela guztia kanperizatzen, bidaiatzeko modu berri bat nahi duzulako, jasangarritasun arrazoiak egongo dira tarteko, imaginatzen dugu, orain arte alare, zuk nola bidaiatzen zendun, eta nik galdetu nahi nizun, kanperizatuta dagoen furgoneta bat ez daukagun ontzat, ze gomendio ematen diguzu bidaiatzerako garaian, zenik askotan pentsatu izan dut. Ostra, zein da erarik jasangarriena bidaiatzeko, ez baldin badaukazu furgorik edo takit, zuk badaukazuela furgorik ez duenarentzat gomendioren bat bidaiatzeko? Furgoak ere beria kontsumitzeu, eta hori hartu berra dago, eta kontua helburua da, eta plaka solar horretik jarriet, galdik eta tenboa gehien leku berdinean geldik egotia, ez? Baina badago hegazkinen aurkako mugimendu bat azken aldian, hegaldien aurka eta horrek ere eragingo du nola bait, zure diskurtsoan ere. Bai, ni gain dela 3 urtetatik, hori, oso, konstiente izan nintzanetik, abioi oso gutxi hartu izan ditut, azkena Bangladesa juteko berriro, eta bestela hori, laneako ez balin bazan, eta hori, trenean iteko aukera limanekan abioiak ez ditut hartzen, eta hori, kontua da oso zaila gala, ez? Bidaiatzen nahi ganean jasangarriak izatea, baina beste zenbat gauza batzuk ite balin baitugu hori kontrarrestatzeko, hori kontuan izan ze. Egia da, nik uko indiotela abioia hartzia zenbat kasutan, eta hori, eta hartu etenian nire osasun
mentalian bai eragina izan du, kulpable sentiarazi. Igual, Jon, normala estena da, orain arte egiten genuen bezala, hainbeste bidaiatzea, ez mundutik barren ebiltzea, abioiak hartzen egunero, eta igual hori da aldatu behar duguna, ez, kontzeptu hori. Hori da. Eta saiatu hori, balimagoaz beste herrialde batea, beste munduko beste aldea, bai, nik ikuste junin bergala, ez? Eta mundua esatu berdeula, eta polita dala zentzu hortan mundua esautze hori, eta begiak irikitze izkizu, eta hori, inkoherentzia da, onartu berra dakau, baina bai polita dala, eta esperientzia hori albalimada bizi, bai bizitzeko aukera izan berdeula. Gurekin dugu Jon Kareaga uneotan, Jon Kareaga Zumaian da oraintxe bertan Leira Rogeria gure lankidearekin, eta ari gara Jon Kareagaren furgoneta kamperizazio prozesu hori jarraitzen gabiltza uneotan, ze Jon Kareagak erabaki du azken aste hauetan bere furgoa hurrengo astetarako kamperizatzea eta bertan balotan geratzeko aukera zabaltza, eta bada gauza bat tendentzia dena, eta azken aldean asko ikusten gabiltzana, adibidez Maren musikaria ere horretan deagun hauetan zehar, egera badela oraintxek asko ikusten dugun gauza bat. Jon, ala ere zure furgo horren sorkuntza edo prestatzea prozesuan izan duzu ezbeharren bat edo beste, eta irratia tarteko dela, ze badakigu, hankasartzenen bat edo egon dela, eta irrati seinalari gabe geratu zarela. Kanta bat jarriko dugu, eta bueltakoan horrentza baugu irtenbiderik totalena, eta gainera Arrojek emango duzu soluzioa segidan. Ez da, Arroje? Sorpresa badukagu zuretzat, guk ere gure karpena egin nahi izan dugu zure kamperizazio prozesu honetan bigarren eskuko materialakin egiten nahi zehalako, eta guk ere sorpresatxo bat badukagu zuretzako. Hori, entzongo dugu kanta bat eta bueltakoan Jon Kareaga aktivistaren furgoan muturra sartzen jarretuko dugu jakina mentxe Gazteako arratsaldean gun. Bueno, furgoneta prestatzen dugun laguna hortxe dugu Zumaian Leira Rogeriaren konpainian Jon Kareaga arratsaldeon bikote. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, hemen jarraitzen dugu Jon Kareagan furgonetan esan beharra dugu berak bere eskuekin kanperizatu duela eskuz bigarren eskuko materialakin, oso ondo dago. Hemen txegaude eta egia esan, nik ez dakit defekto gehiago edo fallo. Otz pixkatik dugu, baina, bueno. Bai, egia esan, hemen bizitzeko... Claro, es que bere helburua hemen bizitzea da, ez dakit lortuko dezun edo nola. Neguane bai, eta lurretan juteko intentzia edo akat, así que... Zozein berko, ez dakit, zozein asmatuta berotzeko bestela kutxarita eta jazta. Bueno, bai. Guk berotzeko ezer ez dugu ekarri, baina neukizen un istripu horretan badakigu irratiaren antena izorratu zenula, eta Gaztean ekarri zugu irratiko antena berria. Jon Kareagak antena utzi zuen bere furgoa prestatzeko momentuan, eta antena bat eraman dio Leira Rogeriak berak horri instalatzeko, antortxa moduko bat. Gaina kriston vintage, bueno, ez da gira, ikusiko sare sozialetan, baina oso vintage. Nik lehen ikusi dut, eta gira da zarra dela de montre. Kriston torpedoa. Bigarren eskukoa, hirugarrena o laugarrena. Emote un martzianuekin, konektatzeko antena bat. Bai, igual bai. Guain jarriko dugu momentu batian eta probatuko dugu. Ea Gaztea entzuteko moduan gabiltza. Nola jartzen da, konektatu egiten da, nola egiten da? Iman batekin uste dut dela. Iman batekin dijo, haber lortze deun, Zedaka, ez que men kabliakat, gordeta. Hor gaude, furgoan antena jarri nahian. Brikomania. Eta ea gure burua entzuteko gai garen. Jon Kareagan furgoneta kanperizatzen hasi gea, bueno, hasi bukatzen egea, ze azkenengo... Bai, helduko zu. Eta, suposatzea hola, jazta, perfect. A ver, Jon, dale. Ai, ama. Baina, hor gaude. Gugea. Arratsaldeon. Diferiduan aitzea, orduan ezin. Nola diferiduan? Beranduago entzuten dela, ez? Atzerapen pixkatik. Arratsaldeon. Hori alda Jon Kareagaren furgoneta. Kriston ondo. Bueno, listo, dugu erronka Jon Kareagan furgonetan. Hortxe gure ekarpena Gazteatik, Jon Kareagaren kamperizazioan guk ere jarri dugu antenatxoa, eta hemendik aurrera Jon Kareaga ez da inoiz bakarrik egongo. Bere furgoan ere, irratiak. Bueno, baina presaudu inauguraziorako, ze falta zaizu? Piknik. Komuna badaukaz. Komuna bakat, bigarren eskuko bai, kritikatu naute horretik bai, baina bueno. Seba. Seba, Jon. Nazkagarri iruditu zaio, baina ez dakit. Bueno. Bueno, ez dakit, oiek igual komun publiko baten ez duen kaka inoiz, orduan ez dakit. Bueno, ideal, bokanteak, ya está. Bai.
Eta, bueno, esan berra do, irratia jarri esuenean gaztea jarrita zehola, Hori Jon Kareaga, nola dakien guli murtzen gu konkistatu. Gazteak inintzuten furgoneta hontan. Hore, hartako musikatekin, a tope. Bueno, Jon Kareaga, eskarrik asko bihotzaz, esango duguek, dena grabatu egin dugula, eta ikusiko duzuela, urrengo egun hauetan gazteako Instagramen, hola Jonen furgoa, gertutik ezagutzeko moduan izango zaren. Furgoneta turra. Bueno, a ver, ez da keston txaleta, baina, bueno, Mateo. Baina oea eta maia eta... Dena hau. Ze ondo, karta batzuk jolasteko. Oso ondo, unora. Bueno, Leire Rogeria, eskerrik asko. Eskerrik asko. Jon Kareaga beste beste, musu bana, ondo ibili. Vale, agur. Gaztea.